Namaste, Naiara Mandalunit deitzen naz, eta gaurko jogako saio berri honetara gonbidatu nahi zaituztet, nire jogi eta jogini txikiak. Prest? Gogoratzen duzu aurreko saioan eguzkiaren agurra egin genuela? Bueno, baina hor zeruan badaukagu beste laguntzaile bat. Zein da? Eguzkia eta ilargia. Gaur ilargia agurtuko dugu. Berriro ere, hankak banatuta, ilargia margostera gonbidatuko zaituztet. Beraz, busti, margoz, zuen atzamarrak, borobil egiteko arnasa sakon betik hasiko gara gaur. Hartu arnasa eta gorantza gatoz bota. Eta goian hartu eta borobil bera gatoz. Azkenekoz, hartu eta gora etorri. Eta hemen batu oinak, eta bagoaz alde batera ilargi erdia margostuz gure gorputzarekin, arnasa hartuz gorantza etorri, eta bota arnasa. Berriro ere, hartu eta bota. Nabaritu nola ilargi erdiaren forma ematen diogu gorputzari. Benga, azkeneko eskulunkatu albo batera ilargi erdiaren gorputzari, ilargi erdiaren forma hori emanez. Bale, eta goian gaudenean orain, izarrak gara. Eta izarretatik jainkosa bihurtuko gara. Horrela esaten diogu guk ilargiari. Ilargi, ilazki, iletargi. Utzidazu izaten, zure sorgina. Basoan barrena bizi naiz, jateko ematen txoritxiki zein handiri. Berantza gatoz. Nire gorputzarekin gauetan zure forma ematen diot nire bizkarrari. Ilgora, ze zaila, ilbera, eta ilbete. Baina badaukagu baita ere ilberria, zabaldu eta burua lurrera. Berriro ere, ilbete. Ilgora eta ilbera. Eta bertan gure bizkarrari berriro ere ilargiaren forma emango diogu. Bueltatzen goaz apurka. Txoriei jatekoa emon. Ilargi, iletargi, ilargine, utzidazu izaten, zure sorgine, bihurtu berriro, izar handi baten, eta batu, ilargiaren forma lortu artean. Eta hor goaz berriro, gorputzari ilargi erdiaren forma emanez. Eta soltatu. Mendia taz gogoratzen zarete, geratu mendian. Arnasa hartu eta bota beharrean, bakarrik begiratu zer gertatzen den. Zure sudur ziloetan. Bale. Azkenean ez dugu ilargia zerura bota. Ahaztu egin zait. Aprobetxatuko dugu berriro ere ilargia margosten bukatzeko? Gogoratzen duzue arnasketa, sugearen arnasketa deitzen geniona, sitali pranayama espraiaren bitartez egiten genuena? Bueno, ez baldin badakizu ere ez da ezer gertatzen. Prestatu bat zuen margopoteak. Eta nola egiten da zarata hori?
aginak apurbet eta hortzak apurbet batuta, eta botaz, bai? Goian hasiko gara eta behan bukatuko dugu. Ia arnasketa batekin bakarrik lortzen dugun. Hartu arnasa. Eta hartu behan. Berriro ere, eguzkia agurtzeragoa, ilargia parkatu. Izar bat zara zeruan. Ilargi, ilarski, ilargine, utzi dazu izaten eta bera gatoz, zure zorgine. Basoan barrena bizi naiz, jateko ematen. Bertan bizi diren txoritxiki, zeina hundiri. Eta gauetan, batulo egitera, nire bizkarrarekin zure forma imitatzen edo kopiatzen dut. Bagoaz aurrerantza. Zer moduz hau? Nahi baduzu, hemen geratu beharrean lurrera ekar dezakezu hanka. Bai, zuk nahi duzun beste. Horrela, ilargi berri, hilgora parkatu, hilbera, eta gora gatoz, ilargi bete. Baina lokartuta hilberria ilargirik ikusten ez dugunona. Ez dugunera gatoz. Eta berriro hilgora, parkatu. Hilbete, orain hilgora, hilbera, eta gure bizkarrarekin ilargia. Kopiatzen dugu beran itxura, ilargi erdiarena. Lokartzera goaz. Eta txoriei jateko ematen diegu. Hemendik orantza gatoz. Agaude, izarrak bezala, sorginak bezala, eta azkenik, hor dantza egiten dugu ilargiak bezala bizkarra mugituz. Zabaldu hankak eta igeletara etorrika gara, igeltxoak gara, berton aintzira ondoetan. Eseri egiten gara, eta hemen ere ilargiaren forma hartu dezakegu albo batera, hilgora, hilbera, hilgora, hilbera, ilargi bete, eta ilargi berria da ilargirik ez dagoenean, hilberria. Hartu arnasa eta gota, oso polito egiten dozue. Eta berriro apurka-apurka, ilargi betea, hilbera, geratu hor hilbera honetan. Ilargi betea, eta hilgora, ilargi betea, eta berriro azkena, hilberria. Arnasa sakon hartuko dugu, eta apurka-apurka gorantza etorriko gara. Orkarra marroa bilatuko dugu. Badakizue, hauek gauetan hondartzetatik eskapatzen direla uretara, eskua jarri fuerte lurraren kontra eta gora gorputza. Nahi duenak ere, hor atzeruntz ibili alde hau. Hartu arnasa, eta berantza gatoz. Eta hemendik, abestera gonbidatuko zaituztet. Nola sentitzen zarete? Izi begiak,
eta norberak bere buruari galdetu aldio. Nola sentitzen naiz? Urduri, haserre, triste, edo pozik, alai. Bueno, kasu honetan saiatuko gara alai egotera. Badago abesti bat, esaten duena, pozik nago, ondo nago. Pozik nago, ondo nago. Guaje guru, niri esker, guaje guru. Hau, parkatu, satanam, txi. Guaje guru, txi. Neuk ere astu egiten dut letra batzuetan. Orduan, pozik nago, ondo nago. Pozik nago, ondo nago, bai? Inglesezko abestia da, I am happy, I am good, bale? Eta gero esaten dugu, satanam. Zer esan nahi du satanam? Jaio, hasi, heldu eta hil. Satanama, jaio, hasi, heldu eta hil, bai? Venga, garrantzi askorik ez dauka. Garrantzitsuena da gu eroso sentitzea, lepoa, lepoa eta bizkarra luze izatea, lurrean sustraiak sentitzea, zeruan badekogu eguzkia eta badekogu ilargia, arnasa hartu eta birikiak arnasez bete, baina ez bakarrik aurretik, atzetik baita ere, zuaitz bat izango bazina bezala, eta bagoaz. Pozik nago, ondo nago, pozik nago, ondo nago, satanam, txi, guaje guru, txi, pozik nago, ondo nago, pozik nago, ondo nago, satanam, txi, guaje guru, txi. Azkena, pozik nago, ondo nago, pozik nago, ondo nago, satanam, txi, guaje guru, txi. Izatez, naturan elementu guztiak jaio, hasi, heldu eta hil egiten dira. Ilargiak badauka hil gora, hil betea, hil bera eta ilargi berria, ilargirik ez dagoena. Bai, gu ere naturaren ziklo barnean gaude. Eskerrik asko esateko, bakean joan esaten dizuet, ondo ibili. Om Santi, eskerrik asko.